GeoEuskadi Euskadiko datu espazialen azpiegitura, Eusko Jaurlaritzaren erreferentziazko geoataria da, Euskadiko lurraldeari buruzko mapak eta informazioa eskuratzeko. GeoEuskadin biztaratu eta kontsulta ditzakezu besteak beste, ortu argazki berriena, eskura dauden ortu argazki historikoen katalogoa, oinarrizko kartografia eta hainbat gairi buruzko informazio ofiziala. Parke naturala, uholde arriskua duten eremuak, hiri antolamendua, ibaiak, errepideak edo eskolen kokapena. Proiektuaren gidaria lurralde plangintzaren eta hirigintzaren zuzendaritza da, ingurumen eta lurralde politika sailekoa. GeoEuskadiren webgunearen bitartez edozein erabiltzaileek sortutako mapa nabegagarriak modu errazean konpartitzea ahalbidetzen duen bisorera sar daiteke. Mapa horiek bai blogetan, bai edukien kudeatzaile eta webguneetan eta bai sare sozialetan sortuak izan daitezke. Bisore horrek edozein web mapa zerbitzuren oinarrizko funtzionalitateak eskaintzen ditu, eta gainera, bideo ematen du kapa ofiziala kargatzeko ezkerreko hegaleko menutik. Haren ondoa alda daiteke, aire irudiak, ondo kartografikoa eta biak uztartuz. Halaber, informazio historikora iriz daiteke ezkerreko menutik, oinarrizko kapa ortu argazkiak atalean. Bisorean integratutako bilaketa barra erabiliz, interesatzen zaizun lekura mugitu zaitezke azkar. Autonomia erkidegoko kale, ibai eta errepide ofizialen izenen araberako bilaketak egin daitezke. Hala, bisorea erabil daiteke interesatzen zaizun leku bat bilatzeko. Bilatzen duzunean, puntu bat markatzen duzu haren gainean goiko menuko tresnarekin, eta kokapena konpartitu sakatzen duzu. Gero, interneteko esteka kopiatu eta itzaz dezakezu, eta posta elektronikoz bidali norbait iritzi dadin kargatuta duzun biztara. Blog bat edo atariren bateko edukia kudeatzen badituzu, iframe kuadroaren edukia kopia dezakezu eta zure blogeko postean zuzenean itzatzi, edo zure kudeatzaileko sarrera batean, argitalpenerako nahi duzun sarreran. Zure mapan agertuko diren botoiak eta informazioa konfiguratu nahi badituzu, aukerak erakutsi menua erabil dezakezu. Mapa nabegagarriak zure edukian okupatuko duen tartearen altuera eta zabalera konfiguratu daitezke, tamaina itzasteko detik editatuz. Halaber, testua HTML formatuan euskura daiteke, konfigurazio eta aukera aurreratuagoetara iristeko. Mapa nabegagarri hauek zure profilean konpartitu ditzakezu Facebook eta Twitter sare sozialetan horien ikonoak sakatuz.